Gaueko 10 gutxi, Dario eta Eskiroz dira Peio Etxeberria eta Morga Etxebarriaren aurka, datorren larun batean Altsasuko Burunda pilotalekuan B-serieko Masterseko finala jokatuko duen bigarren bikotea favorito ziren Zubizarreta eta Bikuñaren aurka eta 22 eta 9 irabazi diete egia esan aurrekoan, jada aurreko fasean nabarmen izan ziren lehenak, partida guztiak irabazi zituzten, eta beraz gaur irabazita ere txapelketan orain arteko partida guztiak irabazi dituzte, finala falta zaie, eta bestalde berriz, Zubizarretak eta Bikuñak komeriak izan zituzten finalean sartzeko, finalerdietan sartzeko, barkatu azkenean sailkapen fasean eta askoz ere irregularrago ibili ziren biak ala biak, naiz eta partida oso onak egin zituzten, eta Zubizarreta oso ongi aritu bazen ere Inigo Bikuñak atzeko kuadro horietan txapelketa bikaina egin du eta uda osoan zehar ere oso ongi jokatzen aritu da, baina gaurkoan Dario eta Eskiroz askoz ere gehiago izan dira eta markagailuak hori hasieratik erakutsi du. Batetik Dario oso erasokor ikusi dugu, egia esan uda honetan zehar eskuek errespetatu egin diote ezkaraitarrari eta horrek bere bersio onena emateko beta eman dio, eta bestalde berriz atzean atzo Josu Eskirozek pentsa Zabaletaren aurka jokatu zuen Lekeition, baina gaur Masterseko B-serieko finalerdi hau eta maila bikaina eman du Ezkabarte Makirria ingo atzelariak beste behin ere, 12 eta 7 aurreratu dira, lehenengo etenaldi horretara, bertan Eskiroz oso egonkorratzean oso seguru, aurrean Dario erasokor, Zubizarreta ere, jokatzeko zen, Zubizarreta, eta Inigo Bikuña ikusi dugu apur bat galtzaileago, Zubizarreta ere erasoan ongi baina defentsan kamutsantzean eta kostazaio pilotak entzea, eta gero da partida erabat hautsi da, 18 eta 8 iritsi dira bigarren etenaldira, hor Dariok berdin jarraitu du, sakeak azpitik ateratzen, piloteoan efektuarekin eta min eginez, Eskiroz atzean sendo eta gehienetan dominatzen, Bikuña gehiegi mugitu beharrean ikusi dugu, eta azkenerako, hortxe amaitu da partida 22 eta 9 esan bezala, garaipen argia Dario eta Eskirozentzat, eta euren hautagaitza berretsi dute, datorren ostiralean izango duzue, bideoa noski hurrengo eguneko larun bateko final horren ingurukoa, baina horretarako aste osoa igaro behar da, edo zer pasa daiteke, espero dugu eta desio dugu noski lau pilotariak jokatzeko moduan izatea, baina zer gertatzen den gogoratu, Dariok eta Eskirozeko 22, Zubizarretak eta Bikuñak 9 Legution, Dario eta Eskiroz B-serieko Masterseko finalean.